lanean hasi aurretik, edozein enpresariok edo langile autonomok, izena eman behar du gizarte segurantzan. Horrela ba, enpresaren titularrak izena eman behar du dagokion lurraldeko diruzaintzan agiri ofizial baten bitartez. Agiri honen izena hauxe da. Gizarte segurantzan enpresarioaren izen ematea, kotizazio nagusirako kontu irekitzea. Agiriarekin batera, identifikazio fiskalerako zenbakia eramango du. Eta eskatuko balizkiote, sozietatea eratzeko jaulkitako eskriturak ere bai. Hori ez gain, aukeratutako istripuetarako mutualitatean altaren agiria eta kontratatutako beste langileen altak ere eramango ditu. Langileen bazkidetzea derrigorrezkoa da eta bizitzan behin bakarrik egiten da. Izena ematen duen langileari zenbaki bat ematen zaio. Zenbaki horixe da bere identifikazioa gizarte segurantzaren aurrean. Beste alde batetik, gizarte segurantzak enpresari matrikula liburu pertsonal bat jartzen dio eskura, lan ikuskaritzak gauzatua, langileen altak eta bajak eta kategoria aldaketak bertan jasotzeko. Gizarte segurantzaren barruan bi araudi bereizten dira. Araudi orokorrak beste norbaiten soldatapean diharduten guztiak kotizatzera behartzen ditu, proba aldian barne. Araudi honen barruan bazkidetzeko, gizarte segurantzaren edozein bulegotan alta ematea nahikoa da. Tramite hau, enpresarioak berak egin behar du, eta baita kuoten ordaintzea ere. Izan ere, enpresarioak soldatapekoari soldatatik kentzen baitio delako kuota. Kotizatzeko araudi bereziak bere kontura diharduten langileak hartzen ditu, hau da, autonomo bezala ezagutzen ditugunak. Araudi honek bere bazkidei gutxieneko eta gehieneko batzuen barruan aukera ematen die kuota bat edo bestea ordaintzeko. Bazkidetzea gizarte segurantzaren lurraldeko diruzaintzan egiten da. Bi araudien laguntzak edo prestazioak, bai orokorrarenak, bai bereziarenak, antzekoak dira. Osasun alorrekoak eta ezintasun, elbarritasun, jubilazio eta haurdunaldi kasuetan diru laguntza erakoak. Eta baita laguntza alorrekoak ere, gizarte zerbitzuak esate baterako.